Ni ekinaz, igorrekoa naz, 15 urte dekoaz, eta entrenetan eta hemen arratiko sekorraken nabil, partiduek Gerniken olgetan dodaz, eta hori, Supamasei euskal selekzioan nago. Ni nazaner, arantzazuko naz, 16 urtekoaz, eta bakin artean hemen eta entrenetau, gero olgetako Gernikera goaz. Baina hau Euskadiko Supamas selekzioan. Batez familia eta holan rugbien hain hurbil aukinde, eta hori, oso gazte hasi nintzen, 7 urtegaz, olgetan, eta hori, ja engantxau, eta hor hasi ginen. Ni txikitean ena eserriten, eta etxaz hostia rugbi proetako eta produte guztu egiatzen, eta hemen segitot. Nik adibidez rugbiegaz, bai egiten zen hori ingindun lagun taldea moduen, rugbie esaten da asko beha bai. Holanda oso ondo dago talde moduen zelan jokatu jakiteko. Hori ekin entzean, batez be kirola, guztien eta olgetako modu eta holan, eta gero lagunek dituzela, jentea bertakoa. Arratiko sekorra. Olastako talde bat bai, lagun talde bat be bai, rugbien gozatako be bai taldekideak garrantzitsen izango ditu. Bai olgetako talde bat, eta gero kanpo eme lagun talde bat. Esaten da, bruto nadala edo ez, gero buru erabili bada, ez da aurra jota horre buruarik eta ondo jakin beda zerrin. Bai, nire jokatan zorbaldea urten jatan. Ja opera uten hau, oin urte bat, eta oin atxera urten jata. Hori, hau adibidez, justu adibide bat da, bastante, normalean, rugbiko zeretan ez da lesinio askorik bez egoten. Hemen jentea falte deku, hori arrazoi unikoa egizan, eta horreitik juntetan gara Gernikegaz, holan taldea tateko. Noz igual jente asko gara, bai gero eta gitxia urteak inala bastante gitxi gauz, eta hori, jentea beha dala eta oso ondo dagoela rugbie eta proetan animetako. Martizenetan eta guenetan igorren entrenetan dugu arratiko sekorrakaz, eta gero barikuetan Gernikera joaten gara Gernikeko ekipoa gazentrenetan, eta gero partiduek haurik askolaztan dugu. Ni Supamasei Gerniken gauze Euskadiko B mailan, eta nahiko ondo, lehenengo bueltea ie amaitute eta lehenengo goaz. Bigarren mailan gabiz, eta de momento ondo. Lehenengo, eta nire bazite, ondo daiz. Urterik urte egiten dira zieran 3 talde moduen, eta horritako honenak doaz mailara, irabazten daudenak egin, da besteak B mailara. Holan urtea pasea doala dauen deskonpentsazioa, igual jentean eta holan ez da inbeste notetan. Nik hori da urterik olgeta selekzioan, batez ikustotuz bai bideoak, gero jente zerdino, galdetu dute hori, zelan zabizen, eta hortik gehitzea dutue, eta entrenetan, eta guztetan botuzu, gotu. Nire bardin, aurten hasi nez lehenengoz, hori lezinotik rekupera bintzenean entrenetan hasi nintzen, eta hori, entrenamentu batzuk pasau eta gero selekzioan taldea sarratu zen, eta hor mantenidu nintzen. CESA, Espainiako autonomikan txapelketa, eta momentuz eskoaz oso ondo, azken aurreko goaz, Gube goaz hori antzean esko oso ondo, azken aurreko gure ligan, amaian be. Oso ondo gongo zan hemen talde bat atera eta joan berri zitea Gernikera beti, eta animetea ona etorten, eta hori, gustauko jatzuela.